gertatzen ari da hemen? Arrosa maite dut. Ongi etorri nire arrosa Urdina aldera. maite dut eta ongi etorri nire urdin aldera. Zatoz nire urdin aldera. Zatoz nire arrosa aldera. Zer? Arrosa aldea hobea da. Ez, urdin aldea da onena. Hautatu arrosa plater bat. Hautatu urdin plater bat. Hau. Eta hau. Arrosa da onena. Urdina da onena. Arrosa. Urdina. Arrosa. Urdina. Ai, eta ideia bat dut. Biak hartuko ditut eta zuek nirekin etorri. Dasha, zergatik deitu gaituzu ona? Jolastu dezagun joko bat zein den hobea jakiteko arroza edo urdina. Arrosa. Urdina. Arria, papera, guraizea, oinetakoa. Espero dut elkarrekin jolastu ondoren lagun bihurtzea. Zure akatsa izan da. Orain zurea da. Aiene, joko lagunkoia izan behar zuen. Ideia hobea dut. Arrozak eta urdinak berdin onak direla erakutsiko diet. Goazen dorre handi arroza urdin bat egitera honela. Alex, bera begira zein dorre handia dagoen. Opa, Opa. wow. Arrosa hobea iruditzen zait. Ez, urdinak hobe dirudi dorre honetan. Aiene, hau berriro gertatuko da. Arrosa. Urdina. Zure errua izan zen. Ez, zure errua izan zen. Ez, zuk bultza zenuen. Ez. Zuk bultza duzu. Aiene, espero dut horren ondoren lagun egingo direla. Dasha, hautatu urrengo urdin platera mesedez. Hautatu urrengo arrosa platera. Hau nahi dut. Eta hau. Polotxoak ederra dirudite. Dasha, zuk zeuk egin behar dituzu polotxoak. Zer? Egin ditzagun polotxo osasuntsua. Egigun, bromatxo bat Alex eta berari eta truka ditzagun kolore hauek biak dibertsiorako. Orain, ahabia jartzeko garaia. Orain, sartu ditzagun guztiak izozkailuan. Kozatu polotxoa. Arrosa bakarrik nahi dut. Urdina bakarrik niretzat mesedez. Bai, divertigarria. Oh no! Mutilak, koloreak ez du inporta bat ere. Ez. Urdina eta arroza biak onak direlako. Hori askoz hobe da. Uste dut biak lagunkoi bihurtzen direla.
Oso ondo, komunikatzen dira, ikaragarria da. Ei, Dasha, aukeratu azken platera. Bai, Dasha, mesedez. Ei, Dasha. Baietz. Ikaragarri dibertigarria. Ez da, barregarria. Tira, gutxienez orain lagunak dira. Tira, lagun, garbitu dezagun nahazte hau guztia. Ezagutu, nire goxoki makina. Goxokiak. Gustatzen zaizkit goxokiak. Nik ere goxokiak nahi ditut. Mesedez, aita, partekatu. Bai, noski. Itxaron pixka bat. Garbitu aldituzue zuen gelak? Ups. Nola garbituko dugu hau dena? Ideia bat daukat. Eskerrik, asko. Dasha, joan gaitezen goxoki batzuk hartzera. Bai. Aita, amaitu dugu gure garbiketa. Oso ondo. Hartu zuen goxokiak. Aha! Dori, Hori alda dena. ados, pixka bat gehiago emango dizue. Zer gertatzen ari da? Itxaron pixka bat. Goazen jatera. Oso goxoa da. Maite ditut goxokiak. Non hartu dituzue. Aitak eman dizkigu. Korrika goazen aitaren gana. Aupa. Nahi dut goxoki bat. Noski, baina garbitu alduzue zuen txakurra ondoren. Ai, ez. Zer egin du Lukek? Ez da ezer handia. Azkar konponduko dugu elkarrekin. Eginda. Eman ies
dezaguzu gozoki batzuk. Noski, une batean emango dizu. Edari hau ere har dezake. Amaitu alduzue zuen lana. Itxaron pixka bat. Aita, lagundu. Zer diozue, neskak? Kuku. Izutu nauzu. Engainatu egin nauzu. Edari bat hartu behar du. Zer edan nahi duzu? Hau. Hau, Ados. Hemen duzu. Egarri naiz. Aha. Zer, edariak. Nik ere kolak nahi dut. Ez, koka helduentzat da. Zer da hau? Korrika. Egarri nago. Itxaron pixka bat. Aha. Guk ere zukua nahi dugu. Bai, noski. Ha? Ez dugu zuku gehiagorik. Ez do ezer. Erabata ahaztu zait. Nire autoa garbitzera joan behar du. Aita, lagun zaitzakegu. Edariak amaitu dira. Baina lagunduko aldi dazue hala ere. Ez dizugu laguntzen goxokiak direlako, familia gara eta. Familiakideek elkarri lagundu behar diote. Itxaron niri. Xaboidun ura. tomate zukua prest. Ura behar dugu, laguno. Kontu zibili, lagunok, atera. Eta autoari dutxa emateko ordua da. Aha. Nor animatzen da probatzera? Azkenik lortu dugu. Ordu bat daramagu gomabolak ateratzen saiatzen. Ez dabil. Zatoz, atera, atera. Zer tontoak zareten, txampon bat erabili behar duzue. Ongi astintzen badut, aterako alda. Noski ezetz, Maria. Indarrez sakatzen badut.
Ez da posible, Steffi, barkatu. Nola aterako ditugu? Bai, nola? Goazen txampon batzuk hartzera. Noski, hori da. Non dago txampona? Hemen dagoela uste dut. Barkatu, Stitch. Barkatu, Katu. Barkatu, Pikachu. Bai, hemen dago. Txampona daukat. Ez hemen. Ostia. Txampon bat behar dut, ez donut bat. Non dago txampona? Lortu dut. Gorria da. Espero dut honek ere funtzionatzea. Ez hemen. Non egongo ote da. Ez hemen. Ai, txampon bat. Bai, primeran. Aurkitu dut. Ez dago ezer hemen. Ai, gogoratzen dut. Txampon bat aurkitu dut. Hau zuretzat da. Eskerrik asko, Dasha. Orain joan behar dugu. Begira, lagunak, txampon gorri berezi bat daukat. Iban, ezin duzu gorria erabili. Txampon hau erabili behar duzu. Baina txampon bera da, kolore ezberdina besterik ez du, zer gertatuko da? Makina barrura xurgatuko nau. Gelditu lagunak, ni joan nahi dut lehenengo. Noski, lasai. Ai, begira. Atera ezazu. Kolore morea. Alex, zer zapore du? Oraindik ez dakit, baina goxo usaintzen du. Ni naiz urrengoa. Biratu, biratu, biratu. Kolore berdea. Oso gozoa izatea espero dut. Probatu nahi dut. Berehala probatu nahi dut. Abiaren antza du. Nire txanda orain. Biratu, biratu, biratu. Mahatza. Gozoak dirudite, bat probatu nahi dut. Txampon gorri hau lortu dut. Txampon bitxia. Uste dut funtzionatuko duela. Biratu, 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 biratu. Non dago? Zer da hau? Non dago, Iban? Hemen zegoen zutik. Bai, gero desagertu egin zen. Iban, Iban, non zaude? Gomabolen makinan nago. Ezinezkoa. Agian alde egin du, eta ez gara konturatu. bai, agian, goazen golastera orduan. Ei, Maria Steffi, hemen nago. Mesedez, lagundu nazazue. Itxaron, hori entzun duzu? Ai, Hemen nago. Neskak zatozte, hemen nago. Ibanen antza du, baina oso bitxia da. Entzun duzu hori. Lagundu, hemen nago, hemen. Bai. Iban, zutzaga. Hemen nago. Bingo, azkenean ikusi nauzu. Nola iritsi zara horra? Ez daki, txamponai jarri, biraketa egin eta gertatu eginda.
Nola lagundu ahal dizugu, ez badakigu nola iritsi zaren horra. Zer iruditzen zaizuzuk gominola lortzen baduzu eta nik salto egiten badu. Baina ez daukagu txamponik geratzen. Itxaron segundo bat. Bat daukat soberan. Sorte ona izan duzu. Ideia ona da. Gominola daukagu, baina Iban oraindik barruan dago. Ez dut nahi. Ados lagunak ez dezagun gehiago egin. Ez kezkatu, bueltan ekarriko zaitugu, agintzen dizu. Txampon gorri bera aurkitu behar dugu ura ateratzeko. Bai, txampon gorria saiatu, agian funtzionatuko du. Bat minutu. Giltza daukat. Hainbeste txampon. Lortu dut, gorria. Ea gure planak balio duen. Eutzi Iban. Zer gertatu da oraintxe? Maria ere barruan aldago. Atera egin behar ditut. Ni ere gominola makinaren barruan nago. Epi, lagundu gaitzazu. Lagunak ondo alzaudete? Beste kolore bat saiatu behar duzu txampon gorriak egin zuena desegiteko. Bai, saiatu urdin txampona aurkitzen. Urdin txampona aurkitu behar dut. Non dago? Ez dago ezer hemen. Urdin, txampona bilatu behar dut. Ahoa ireki dezakezu. Leku oso bitxia txampon batentzat, baina azkar ibili behar dut. Urdin txampon bat aurkitu dut. Honek funtzionatu beharko luke. Irubi bat bira. Eskerrik asko erreskatatzeagatik, Steffi. Ez naiz inoiz gehiago gominola makina horretara joango. Usain ona du, baina hain da itsaskorra. Pozik nago itzuli zarelako.